Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Egunkaria auziko atal ekonomikoa artxibatu egin du Donostiako auzitegiak delituak preskribatuta daudelako. Fiskalak errekurtua jartzeko aukera du. Gogoratu dezagun Juan Mari Torrealdai foruarra auzipetuta zegoela auzi horretan eta 18 urteko kartzela zigorra eta 31 milioi euroko isuna eskatu zuela fiskalak berarentzat. Egunkari auziaren atal ekonomikoa artxibatzeko agindua eman du Donostiako zigor auzitegiko epaile Karmen Zubimendik. Diru laguntza publikoekin iruzur egitea eta diru kontuak faltsutzea leporatu zien fiskalak 8 auzipetuei tartean Joan Mari Torrealdai foruarrari. Hala, 18 urteko espetxe zigorra eta 31 milioi euroko isuna eskatu zuen fiskalak harentzat. Euskaldunon egunkaria itzi eta ia 11 urtera artxibatu dute atal ekonomikoa. 2003ko urriaren 16an agindu zuen Juan del Olmo epaileak 8 auzipetuen aurkako polizia operazioa eta horretan atxilotu zuten Torrealdai. Baita 2003ko otsailaren 20ko polizia operazioan ere, baina 2010ko apirilaren 12an atal penalean auzipetutakoak absolbitu zituen auzitegi nazionalak haiek zigortzeko frogarik ez zegoela ebatzita. Espainiako bandera jartzeko agindua hartu du Gernika Lumoko udalak ere. Agindu hori inposiziotzat jo dute udalan intariek eta ikurriña omenduko dute asteburu honetan. Espainiako gobernuaren ordezkaritzan errekerimenduz lehenik eta epaibidez gero, Espainiako bandera jartzeko agindua jaso dutela azaldu dute Gernika Lumoko udal arduradunek. Hain zuzen, ekainaren 9 arteko epea eman dio epaitegiak udalari bandera jartzeko. Gernika Lumoko udalak baina, herritarren borondatearen kontrako neurritzat jo du agindu hori. Hala, inposaketarekiko desadostasuna agertzeko, ikurriña omenduko dute eta diarekin bat egiteko eskatu diete udal ordezkariek herritarrei. Busturialdeko ursaneamendu sarean inbertsioak egiteko eskatu dio EH Bilduk beste behin Eusko Jaurlaritzari. Sukarrietako Toña hondartzan egin dute astean agerraldia. Busturialdeko hondakinuren arrasketa bere integraltasunean betetzeko falta den kolektore zatia amaitzeko finantziazioa eskatu dio EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari beste behin ere. Lan horietarako beharrezko eginkizunak eginda daudela azaldu dute EH Bilduren ordezkariek eta falta den bakarra dirua dela. 2003an azpiegitura horiek egiteko hitzarmena sinatu zuten Eusko Jaurlaritzak eta Busturialdeko Urpartzuegoak eta EH Bilduk esan du Jaurlaritzak ez duela hitzemandakoa bete. Kirolean Euskadiko Fitness txapelketa aipatuko dugu, izan ere bodyline kategorian nagusi izan da Gorka Olaeta Gernikarra. Gainera, aurtengo edizioak marka guztiak hautsi ditu. Guztira 58 parte hartzaile izan ziren lizeoan txokilan. 18 urterekin lehenengoz parte hartu du Gorka Olaetak fitness txapelketan eta bere kategorian lehenengo postu askuratu du. Bodyline kategorian lehiatu da, neurri handiko emailan. 6 kategoriatan banatuta, inoiz baino parte hartzaile gehiago izan ditu aurtengo lehiaketak, 58 guztira. Apurka-apurka, herritarrak kirol horretara hurbiltzea da antolatzaileen helburua. Arraunean, Espainiako traineria txapelketa irabazi du Urdaibai Bermeok. Bizkaikoa eta Euskadikoa eskuratu ostean, 3. garaipena dute jarraian. Espainiako traineria txapelketa irabazi du Urdaibai Bermeok nagusien mailan. Zierbenarekin lehia estua izan ostean, 2 segunduko aldea atera zioten bermeotarrek. Arratzuko cross countryan 49 parte hartzaile izan dira aurten. Joan den asteburuan jokatu zen motocross lehiaketan, bigarren egin zuen Txomin Arana ereinarrak eliteen mailan. 49 moto gidarik parte hartu zuten joan den asteburuan arratzun jokatu zuten cross countryan. Antolatzaileek balorazio ona egin dute, lasterketa ondo joan zelako. Txomin Arana ereinarrak ere parte hartu zuen lehiaketan, baina ezinezkoa izan zuen podiumaren gorenera igotzea. Bigarren egin zuen bere kategorian, elite mailan. Asteko errepasoarekin amaitzeko ibilaldiaren irudiak ekarriko ditugu gure artera. Ikastolen aldeko jaiak milaka herritar batu zituen pasadan Domekan Gernika Lumon. Gure partetik besterik ez gogoratu bien bitartean, busturialdea.itza.info atarian izango duzuela azken ordukoen berri. Ondo izan.